Bueno, hemen idatzi egin dut, definizioa idatzi egin dizuet, Grabatzen dagola, ez zuen hautsa. Hemen definizioa jarri dizuet. Arraro egiten da, baina izugarri garrantzitsua da gero ariketa hauek ondo ulertzeko. Aldaketa azkarrenari jarraitzen dion senoaren frekuentzia da, seinale baten abiaduraren definizioa. Idatzi egin dut hemen esan duguna. Industrial motelak. Amplitude hauek, altuera izan daiteke amplitude hau. Hemen amplitude gehiago daukago, hemen gutxiago, amplitudea bai, baina garrantzitsuago da abiaduraren ardatza. Industrian motelak. Bueno, orain horrelaxe, edo frekuentzia bajuko seinaleak, ondo esan da, frekuentzia bajuko seinaleak, motelak, ulertzeko. Interferentziak, handiagoak, frekuentzia altutan, emi azkarrak. Hau kapazitiboa, hau induktiboa eta hau irradiatiboa adibidez. Zer esan nahi duenek? Zer esan nahi du? Zer arazo izan behar dugu? Ikusi dezagun arazo hori argiago. Hau ez dizut jarri. Horko seinalea. VS. Horrela xaldatzen. Motela. Abiaduraren ardatzen motela. Baina suposatu dezagun, akoplamentuak dituela, eta sartzen zaiola zarata edo interferentziak eta bar. Guk hau VS nahi dugu neurtzea, zeren puntu bakoitza da abiaduraren esanahia. Baina, arazoa izan dugunez, hau ere sartu zaigu hemen. Sartu zaigu seinale honetan oso azkar aldatzen diren seinaleak. Ez zaigu hau ailegatu. RO, VO-ra. Ailegatu zaigu, ez dakit. Esageratuta. Motorra ondoan oso ondoan dago, eta hemen, izan behar dugu, hasieran jarri dudan seinale hori hor dago. Hor dago, seinale hori hor dago. Baina interferentzia hauen ondorioz, horrela xe daukagu. Niko nahi neurtzen badut hemen, tensio hau, denbora horretan jakiteko ze abiadura dudan, horrek esan behar dit, 25 kilometro orduko, denean, 80. Hemen neurtzen badut, 80 da, baina neurtu behar dut, 140. Osea, zikindu zait nire seinalea. Jode, nola garbitu dezaket nik nahi dudana. Bastakit hor nastuta daude. Baina ez dago bezala nik badakit. Nik nahi dudana motela dela, ez dudana nahi azkarra dela. Ardatzunetan irudikatzen baditugu, hau izango zen egoera. Seinale motel bat, demagun hau dela, eta hor elkartu zaizkigula hiru interferentzia horiek. Bale, ezaugarri berria, abiadura. Egoera bat izan daiteke hauxe, ikusi ditugu operazionalarekin blokeak amplifikatzeko, bufferrak, batuketak egiteko, eta bar, guk seinale hau. Amplifikatzen badegu, amplifikadore positibo batekin, amplifikatu behar digu dena. Egin behar digu seinale hau, bideramar dena. Baina, joder, eske horren argi denez ezaugarri hau, oso aldenduta daudenez ezaugarri hau, ez dago zerbait jarri dezakela hemen irabazpen batekoa. Seinale moteleiri irabazpenik batekoa sartzea, edo nahi duguna. Eta gero azkarra irabazpen bat 0,0 batekoa. Ez que horren argi da ezberdintasun hau, abiaduranen ardatz honetan. Posible izango zen hau? Hau da, ideia, bai, posible izan behar da. Izan dezakegu zerbait, seinale motelairi usten diela pasatzen dauden bezala. Eta gero, azkarroi azkarregia zara. Bueno, eske, osagai elektronikotan, ez badakize, imperantziak, kondensadoren imperantziak, eta bobinen imperantziak, seinale alternotan, hauek imperantzia fasore bezala edo zenbaki komplexuak erabiltzen baditugu, hauen impedantzia seinale alternoaren abiaduraren arabera dago, frekuentziaren arabera dago. Frekuentzia altutan, hau 0.
frekuentzia bajutan, infinito. Osea, badaukago impedantzia, edo, bai, erantzun bat, osagai elektronikotan, frekuentziaren arabera. Eta hau berdina, ez? Hau da, frekuentzia altutan izugarri handia, zirkuito irekia, eta bajutan, zirkuito itxia. Osea, osagai hauek, frekuentziaren arabera, gauza ezberdinak egiten dute. Orduen, erabili behar ditugu, holako zerbait lortzeko, erabili dezagun hauek zirkuito batean, eta ikusi dezagun ia posible dan erantzun ezberdina izatea abiaduraren arabera. Abiaduraren arabera. Argi dago abiaduraren arabera gauza ezberdinak egin den dela. Pues, ikusi dezagun. Ia. Zirkuito simplena egin behar dugu. Zazpi bat. Aztertu behar dut RC zirkuitoa. Hau ziurrenik aztertuta duzue. Denboran badakizue, karga, kondensadoreten bar karga, fasorekin ere aztertuta izango duzue, baina orain gure helburua hau denez, ikusi dezagun beste begi batzukin. Ja, aztertu dezagun zirkuitoa. Hemen VI bat sartu behar diogu, alternoa. C, eta hemen R. Eta hemen VI, eta hemen VO. Aztertu dezagun. Vale, esan bezala, frekuentzia esan nahia edo eraginkortasun hori nahi dugunez sartzea, erabili behar ditut impedantzia konplexuak, seinale alternoetan. Sarrera konplexu bezala jarriko dut, fasore bat bezala. Oituko matematiko bat da, Sin más. Errek, ez daukara ginik, hori berdina geratzen da, eta impedantzia hau jarri behar dut kondensadorarena. Bat zoti, jota, frekuentzia angularra, hau da BPFC, BPF, bider C. Hau da, frekuentzia angular hori, da BPF, abiadura, ardatonena. Osa, biek dira abiadurak. Eta aztertu behar dut, VO, hemen, zirkuito honetan, ia, impedantzia bezala, tensio zatitzaile bat. VO. Izan behar da, VI, bider, erresistentzia, azpikoa, zati bien batura. Bider, azpiko impedantzia, zati bien batura. Bat. Vale. Irabazpen bezala jarri behar dut. VI hemen jarri behar dut. Zirkuito honen funtzio transferentzia edo irabazpena, VO, VI arabera jarri behar dut, eta hau txukundu behar dut pixka bat. Hau egingo zenuten inbina ditan, ez? Dakit. Da, eta hemen. Hau atera behar dut... barkatu, bai. R. Eta hau pixkatxo bat txukuntzen badugu. Bat, zati, jota, VC, hemen hau jartzen badut horrela, jota, VC, hori zati bat. Bat, bider hau, jota, VRC, gehi bat. Orduan, hau honekin badoa, eta geratu behar zait, zirkuito honen erantzuna, funtzio transferentzia, suposatzen dut askotan egin duzuela, impedantzia bezala, zirkuito honen erantzuna, hauxe, frekuentziaren arabera zerbait. Hau da, aztertu ezagun. Osea, zirkuito honen erantzuna. Hau da irabazpen bat. Irabazpen bat, konplexua, fasorekin, bere irabazpena, eta fasea sartzen duena. Baina orain txea, frekuentzia bajutan, hemen, osea, abiadura bajutan, hau, txikia. Bat zati bat, koño. Eta frekuentzia altutan, hau superaltua, hau, koño, zero, joder. Osea, zirkuito simple honek, ikuspegi honekin, ja, badauka erantzun hau. Gutxi gora bera, oraindik ez dugu aztertu, baina impedantzia erabilita, frekuentziaren araberako impedantzia duen osagai erabilita, lortu dugu zirkuito bat irabazpen honekin, frekuentzia altutan irabazpen txikia duena, eta frekuentzia bajutan ez dio, seinaleari ez dio bezerrez egiten. Seinale motel bat sartzen badegu hemen, hau kargatzen joan behar da, eta seinalea hemen izan behar dugu. Hau, azkarra baldin badua,
Impedantzia positiboa eta tensio zero. Joder, bai, posible da, okei. Posible da, pues aztertu behar dut hobeto. Aztertu behar dut hobeto. Irudikatu dezagun erantzun honen modulua eta fasea. Banatu dezagun zenbaki konplexuri irabazten batean, eta fasean. Iaz, nola aldatzen duen sarrerako seinale alterno hori, amplifikazio bezala eta fasearekiko. Orduen, egin behar duguna da, lehen da bizi, kalkulatu adierazpen konplexu honen modulua, eta hori egiten badegu, atera bertzaigu modulua, hauen modulua. Irabazpen horren modulua, matematika konplexua, eta txukuna jarrita, itxoin, oraindik hau, egin horretik, hau txukunago oraindik jarri behar dut. Parametrizatu behar dut zertxu bait. Hemen bertan definitu behar dut, hauxe, bi, R, C, parametrizatu eta izen bat jarri behar diot. Baina berari baizik eta bere inbersuari. Sin más. Eraiketa matematiko tonto bat, eta bat zati bi PRC-ri deitu behar diot FC, zeren bai, oraindik bai, eta sartu behar dut tonutza. Orduen hau geratu behar zaigu, oraindik txukunago, itxen bai. Hau arutzago jarri dut. Hau geratu behar zaigu oraindik, pues, eleganteago. Bat zati, bat gehi, jota hor jarraitzen du, honen frekuentzia hemen, eta parametro hori hemen azpian. Hemen sartzen baldin baduzte hori ikusiko duzu berdina dela. Zen hau ere hemen daukagu, abiaduran gualduarra hori da, eta hau sartzen baduzte hemen, geratu zaizu berdina. Bale. Orain, honen modulua kalkulatu behar dut, eta horren modulua, hemen txar. Hemen. Zala. Erantzun horren modulua, UBO zati UBI fasore bezala, modulo bezala, eta geratu bezaigu horrelaxe. Bat zati, eta ero begiratu horko dut, bat gehi, F zati FC, berbi, errobi. Modula da horixe, honek jarraitzen du. Frekuentzia altutan, hau 0 izaten, frekuentzia bajutan, hau bat izaten, argiago ere ikusten da, baina hemen modulo bezala, hemen konplexurik ez dago. Eta fasea kalkulatzen badugu, atera behar zaigu, minus arkotangente F zati FC. Bai. Hemen dik, modulu hau, eta fase hau. Zenbakin konplexuekin pixkatxo bate gauzak txukun jartzen, eta hauek irudikatu behar dugu. Aztertzeko. Honen erantzuna, bere modulua eta bere fasea jarri behar dugu grafika batean, eleganteago izan behar delako, eta ikusi dezagun, hau ikusi dugu gertatzen dela, baina nola, zehazki? Uten goazen. Goazen bi hauek irudikatzea. Abiaduraren ardatza. Abiaduraren ardatzan, eta txukunak oraindik geratzeko jarri behar dut hau logaritmikoa. Frekuentziaren ardatza logaritmikoa jarri behar dut. Zeren giti bai. Eta irabazpen maksimoa, frekuentzia 0 denean bat denez, hortik gora, batetik bat baino txikiagoa direnez, horiek ere dezibiletan jarri behar dut. Hogei, bider honen logaritmoa, dezibiletan jarri behar dut. Irabazpen hori, eta negatibatera behar denez, horrelaxe izan behar dut. G, dezibelietan, Hogei, bider honen logaritmoa. Eta irudikatu behar dut. Hor, hauxe, guazen, jaz ateratzen den. Pues begira, hori jartzen badugu, hauxe atera behar da, logaritmikoan. FS parametro hori atera dugula, suposatu dezagun hemen dagola. FS, bat zati, bi pi RC, frekuentzia, erzietan. US erantzun hau,
Horrelaxe jarraitu behar du. Frekuentzia bajutako irabazpena izan behar da bat. Hoi da, 0 dezibelio. Izan behar da bat. Eta bat mantendu behar da, tarte guzti horretan. Ailegatzen garenean gutxi gora bera FZ zati hiru. Hau ez da oso garrantzitsua, Hasi behar da jeisten. Eta jarraitu behar du jeisten 3 aldiz FZ. Eskala logaritmiko batean hau da tarte berdina. Zati hiru eta bider hiru tarte berdina izango zen. Horren tarte horretan, jaitxe behar du jeisten, pixkatxo bat. Holaxe. Hemen, erori bar zaizkigu, 3 dezibelio, minus 3, horrek esan nahi du, irabazpen bezala, hoi da 0,7 irabazpena, irabazpena hau da 0,7, irtera izan behar da 0,7 aldiz sarrera, amplitudean 0,7, eta hemendik aurrera, ia lineala izan behar da. Hortik aurrera, horrela jarraitu behar du. Lineala, eskala logaritmiko hauetan. Logaritmikoa eta logaritmikoa lineala izan behar da. Orduan askotan, ikusiko duzu hurbilduta erantzuna, ezkurro horrekin baizik eta igual ikusiko duzu linealki onutzaino bat, eta gero horrela ere bai, bi moduta ondo. Zehazki, hau gertatzen da, tarte honetan hurbilketa lineal hori ez da zehatza, baina gauza da. Frekuentzia bajutako irabazpena bat. Frekuentzia altuetako irabazpen negatiboa dezibelioetan bat baina asko ze txikiagoa. Hau erortzen da 20 dezibelio hamarkada bakoitzeko. Osa, frekuentzia 10 aldiz handiago egiten badegu, orden zati 10 egiten du irabazpena. Hamarkada bakoitzeko edo por dekada, hamarkada jarri dut. Hamarkada bakoitzeko. Baina praktikoago izan behar da hau hurbiltzea, hau lineala denez, ardatz logaritmiko hauetan, malda hori kalkulatu dezakegu. Frekuentzia altuetarako malda hau, osa, frekuentziak baldin badira, baina altu hauak, frekuentzia altuetarako malda hau, irabazpen hau ere izan behar da FC zati F. Oso erraxa. Kalkulatu dezakegu. Grafika honen, irabazpena abiadura batentzat, adierazpen honekin. Oso garrantzitsua, hau, Gauzak diseinatzeko. FC zati F. Hau betetzen da bakarrik frekuentzia altutan, Eta hemen irabazpena bat, lortu dugu. Hemen bat. Eta hemen, demagun. Hau dala, 10 kilohertzio. Eta hau dala, 10 hertzio. Pues zaitezte, 10 hertzio. Eta hemen 10 kilohertzio, pues zenbaki oso txikia izan, berda? Irabazpena oso txikia. Lortu dugu, irabazpena oso bajoa izatea, azkar aldatzen diren seinalentzat. Orden, seinale honentzat irabazpena izan behar da oso txikia, azkar aldatzen dena G 0,00 bat, adibidez, eta honentzat bat. Horrentzat bat. Orden, seinale hau pasatzen baldin badegu hortik, hau murriztu behar da, seinale azkar hau zati 100 edo 1000, eta hau bider bat. Hoixe da ideia. Azkartasunaren arabera, irabazpen ezberdina. Horregatik hau ere horrela ikusi dezakegu, frekuentziaren arabera, ere. Eta fasea ere jarri dezagun, ia. Fasea. Irudikatu dezagun orain. Logaritmoan frekuentzia. Eta aztertu dezagun fasea. Hemen. Honek ere bauka eragina gero filtroak diseinatzerakoan eta. Bera. Bloke honek, seinale moteliri ez dio ezerrez egiten irabazpenaren ikuspegitik. Pues, fasearen ikuspegitik ere, ez dio ezerrez egin behar. Fasea 0 sartu behar dio, ez dio aldaketarik sartu behar. Jode, elegante, gu nahi ditugunak ez dira aldatu behar.
Baina gero, frekuentzia audituala bai hasi behar da aldatzen. Orduen, demagun hemen daukagula FC, parametro hori FC. Ebakidura frekuentzia de korte. FC. Pues, fase hau, hasi behar da aldatzen, ez tarte honetan, baizik eta lehenago. Hamarkada bat lehenago. Hemen. Hemen adibidez. Hamarkada bat lehenago, eta segitu behar du aldatzen beste hamarkada bat aurrerago. Eskala logaritmikoan tarte hauek berdinak dira. Hau baldin bada 100 herzio, hau da 10 eta hau 1000. Logaritmikoan 10etik 100era edo 100etik 1000era tarte berdina da, baina elegante geratu behar zaigu grafika. Eta hau hasi behar da aldatzen, hemen mantentzeko onutzaino, minus 80 grado arte. Eta horrela aldatu behar da. Hemen hasiten da aldatzen. FC frekuentzia horretarako aldatu behar zaigu 45, minus 45 grado. Eta bigarren hamarkada honetan jarraitu behar du jaisten, gero hortik aurrera frekuentzia altu horietan mantentzeko minus 80 gradotan. Hau da grafikoki, hau. Eta hau. Orduen begira, badaukagu. Seinale industrialentzat eta interferentzialentzat irabazpen amat sartzen duena eta irabazpen oso bajoa sartzen duen zerbait. Eta gainera aztertu dugu faseari zer gertatzen zaion. Garrantzitsuena da, gure intereseko seinaleiri ez errez ez egitea. Ez balio gabetu eta ez aldatu fasea. Hauek igual zaigu fasea sartzea, zeren kentzea nahi ditugu. Adibideren bat igual egingo dugu. Adibideren bat... Iamen, teorian daukazuena... Geoita mar. Vale. Adibide txo bat egin behar dugu. 30 horrian daukazuena. Ja, ikusten joateko ariketak nola izan behar diren. Teoria pila bat. Orduan, hemen garrantzitsuna izan behar da, begiratzen. Noiz gertatzen da aldaketa? Hemen. Ebakidura frekuentzia horretan. Gure sinalak egon beharko dira hemen, murriztu beharko ditugunak hemen. Adibidez, zela ikusi dezagun hori, teoriako 20. Gardenkian daukazu adibide bat, edo ariketa bat. Eta ia zer dioten. A ber. Vale, sensore baten seinaleari ailegatu zaio interferentzia bat. VS sensorea eta ailegatu zaio interferentzia bat. Gehitu zaio interferentzia bat elektromagnetikoa. 0,2 voltioko amplitudekin, hau 0,2, hau baina txikiagoa, 0,2 voltioko amplitudearekin. Eta motor alterno batek sartzen dionez, bere frekuentziara zehatza izan behar da. 0,2 bider, seno BP berreun T. Gehi, faserik gabe. 200 hertzioko seinale bat sartu zaio gure sensorari. Beraz, guk jaso behar duguna da, nahi duguna gehi porkeria hau. Horrela, guk VO. Osa, hau nahi dugu, baina bi hori daukagu, ditugu. Zerbait egin beharko digu seinale hori. Behar dugu filtro bat jartzea. Orduan eskatzen digute, eta esaten digute, gure sensoraren FPS max, osea, aldaketa azkarrenari jarraitzen dion senoaren frekuentzia maximoa, FPS max, esaten digute, dela hertzio bat, uste dute, garen dago.
bai. Erzio bat, ez dakit temperatura senso bat, edo erzio bat, baino motelago doa aldatzen. Segundo ere poliki aldatzen da. Gehienez segundo batean aldatu daiteke, segundo batean nintzake gora eta bera, azkarrago ez. Ezin dago norla. Segundo batean bakarrik egin dakiteke, aldaketa bat. FS Max, ez da. Eta esaten digute, filtro bat diseinatzea, edo, ikusi dugun RC filtro bat diseinatzea, saiesteko hau balio gabetzen. Orduan hasi gaitezen. Igual hori utziko dut, bai. Utzi behar dut. Eta horrela diseinatu behar dugu. Egin behar duguna da, beti, ariketa hauek ematen digutenean, frekuentziaren ardatza jarri. Eta hemen jarri daukaguna. Eta hemen, esaten digute. Daukagula, FS Max erzio bat. Hemen daukagu. Erzio bat. Erzio bateko seinalea. Eta esan digute ere sartu zaigula 200 hertzioko beste bat. 0,2koa. 200 hertzio eta amplitudea 0,2. Osea, hau daukagu. Eta orduan behar dugu hemen konfiguratzea filtro bat. Orduan hartu berko dugu hau. Eta jarri berko dugu hemen. Honek irabazpena bat izateko, eta honek ahalik eta irabazpen txikiena izateko. Orduen, nik esan dizuten arabera hartu dezakegu, filtro hau hartzen badegu, hemendik hartu. Eta jartzen baldin badegu ebakidura frekuentzia erzio batean, zeren ebakidura frekuentzia bat diseinatzen badegu, bat zati errez. Frekuentzia ebakidura jartzen baldin badegu hori, irabazpena izan behar da -3. Bagabiltza, seinale hori txikitzen. Eta gainera, fasea aldatu behar dio, seinale, ez dakit. Aldatu, ez. Diseinu irizpide bezala hau egin beharko dugu. Hau da, FS. Diseinu irizpide bezala hartu behar dugu. Filtroaren ebakidura frekuentzia. FS edo FS Max baino, 10 aldiz handiagoa. Zergatik? Zen ebakidura frekuentzia baldin bada 10 aldiz handiagoa, FS baldin bada hemendik dutza ez dio aldaketarik, fasea zaio aldatzen. Orduan, FS baldin bada erzio bat, hartu behar dugu ebakidura frekuentzia bat, bider 10 erzioko seinalea. 10 erzioko ebakidura frekuentzia. Eta hori nahikoa izan behar da gure filtroa diseinatzeko. Zeren, ebakidura frekuentzia da bat zati bi pi RC. Finkatzen badegu kondensadore bate 10 mikrofaradiokoa, aukeratzen dugu R, gure RC filtroaren erantzuna, ebakidura frekuentzia izateko. Diseinatu dugu filtroa. Eta bi hauek bete beharko dute horixe. Bat zati bi pi RC berdin 10. Bien arteko erlazia hau betetzen badu, diseinatu dugu gure filtroa. Baina aztertu dezagun geixo. Zer gabiltza egiten, filtro honek egiten duena da. Modularen ikuspegitik, hau da bat. Hau da, 10, 100, bai, hemen. 10 erzio. Orduan, 100, hemen. 100 erzio gongo zan hemen ez da, bai, hau bat, bi hamarkada, bat, 10, 100. Diseinatu dugun filtroa da, hauxe. Bai, eta hemendik aurrera horrela izten da. Hauxe diseinatu dugu. Filtro honek, hemen dizartzen badin badegu, seinale hau, hemen dizartzen baden da. Hemen irteeran, honi ez dio irabazpenik sartu behar, eta honi irabazpen bat sartu behar dio bat baino txikiagoa. Baina ze baliokoa? Hoxe. Ze irabazpena sartzen dio 200 hertziori betetzen duela hau baino altuago izatea. Puesor lineala denez, balio zehatza da FC, zati F, osea, FC esan dugu 10, zati 200, hau zen bada, 0,005.
Ez 0,05. 10 zati egun, 0,1, ez? Bai. Edo ez. Bai edo ez. Egin bezez. Semearen mugikorra apurtu da, eta utzi do nirea, zuen gazteok ezin duzu bizi. Eta Andrearen iPhone txar bat daugat hemen ordua ikusteko. Ez dauka kalkuladorerik, ez zerrez. Orduen, 200 hertziotarako, filtro honek sartzen duen irabazpena da 0,05. Orduen, seinale hau sartzen bada honutza, hemendik irten behar da hauxe. VS bider bat, irabazpen hau dalako bat, edo 0 dezibelio, VS bider bat, ez diolako ezerrez egiten, zen hau da 0 dezibelio edo irabazpena berdin bat. Eta atera behar da hau, bider bere irabazpena. Ikusten, egin dugu zerbait, sartzen diola moteleiri irabazpen hau, azkarrairi irabazpen hau. Eta zen badau, egin gude azue. Milivoltiotan zen bat izango zen. 0,1. 10 milivoltio. Ez dakit. Hau izan behar dugu filtroaren irteeran. Gure helburua hau izan. Seinale honi ez erriz egitea, eta alik eta gehiena murriztea. Egingo ditu barik eta gehiago, urrengo gunean oraindik, lasai. Hasieran arraro egiten zaizu, baina gero denak berdinak dira, beti erabiltzen ditugu gauza berdinak, bakidoraren frekuentzia, tarte hauek, eta batez ere hau. Vale. Azkeniko atala, ia. Orduen, gure seinale hau, VO bezala genuela, pasatu dugu filtro honetatik. Orduen, garbitu dugu, hemen daukagu seinale hau garbituta, hau pila bat kendu dugu. Zati hogei egin dugu, ez? Zati hogei. 0,0 lau izango zen. Horien arazoa. Begira, zirkuito RC. Orain nahi badegu amplifikatzea, seinale hori. Ja garbitu duguna, amplifikatu, eskalak aldatu, erreferentziarekin konparatu, nahiko bagendu orain seinale horrek gauzak egiten jarraitzea. Erresistiboa. Erreferentziak diseinatzen ditugunean ere tensio zatitzea ditu, erresistiboak. Eta beti jartzen diogu buffer bat. Bere funtzionalitatea konektatu behar digun erresistentzia horien eraginik ez izateko. Orduan, filtro hau erresistiboa da, referentziak bezala. Hemendik aurrera erabiltzen nahi badugu buffer bat jarri beharko genuke. Eta ideia horrekin, urrengo eta azken atala gaurkoa, ikusi behar dugu. Talasai horrengo gunean egingo ditugu ariketak, iguale bi orduak ariketak egiten arituko geha. Atalaren izena, zazpi bi. Izena gero jarriko diot. Arazo hau izan, maukagu seinale bat, ailegatu zaigu gure filtrora, garbitu dugu, RZ aukeratu ditugu, 10 hertz izateko, bakidura frekuentzia, gero hemen nahi baditugu konektatu, beste gauza batzuk, behar dugu isolatzea. Ez marraztu oraindik, itxoen. Behar dugu isolatzea. Hemen horrein jartzen baldin badugu, amplifikadora baten erresistenzia, kentzaile baten erresistenzia, zener baten erresistenzia, eraginik ez izateko honek egiten duenarekin. Bale, ondo dago, baina aprobetxatu behar dugu, gogoratzen duzue, kentzaileak egiten zuen kenketa, baina ere bazituen erresistentzia erlazio bat amplifikatzeko ere bai. Osa egiten zuen kenketa eta nahi behar genuen amplifikatu. Batutzaileak ere bai, beira, batutzaileak, eta erresistentzia hauek berdina badira batu. Baina izan dezakegu ere irabazten bat. Bale, ideia horrekin jarri dezaiogun honek egiten duenari tala hau aprobetxatu dezagun ez bakarrik isolatzeko, baizik eta
isolatu eta amplifikatzeko. Isolatu behar dut, bufferraren kasuan, impedantzia infinita, orden ja isolatu dut honen erantzuna isolatu dut. Baina, aprobetxatu behar dut ere bai, amplifikatzeko. Orden, sensoraren sinalea garbitu dezaket eta gainera amplifikatu. Vale. R1, R2. Honek egiten zuena zan, honen irabazpena zan, hau baldin bada VO, filtroaren erantzuna, VO baldin bada, hemen izan behar dugu, VO, VF, edo filtroaren erantzuna. VO, filtroaren erantzuna, bider bat, gehi R2, zati R1. Osa, isolatu eta amplifikatu dezakegu. Gauza da, honek amplifikatu behar digula dena. Honi ez zaizkioa isola seinalen abiadurak, ez da ez ere. Honek amplifikatu behar digut dena. Eta horrela erabiltzen dira filtroak. Hauek bakarrik beharrean erabiltzen dira etapa amplifikadore batekin. Eta izen bat dute. Filtro aktiboak. Filtro aktiboak. Filtratzen dutelako eta gainera amplifikatzen digutelako seinalea, gure nahi dugunen baliora, eta isolatu ere bai. Osa, amplifikatu eta isolatu. Batez ere, isolatu. Orduen orain, gauna etxe. Hau da RC filtroa. RC filtroa zan hau, filtroaren erantzuna. Eta orain, hau ipini dugunez, bat irabazpena bihurtzen da irabazpen honetan. Osea, sistema guztionen bat irabazpen hori orain amplifikatzen dago. Orduan sartzen baldin badegunen eragina grafika horretan, filtro aktibo bezala, grafika berdina egin behar dut, baina orain kontuan hartuta irabazpen hau. Hemen G irabazpena dezibiletan, guztiarena, gauza da orain, 0 dezibeli horiek eto bat irabazpen hori bihurtzen da irabazpen honetan. Bat gehi R2 zati R1. Honi deitu behar diot, irabazpena en continua. Jarraian. G, DC, zeren frekuentzia bajutako da, eta esan behar diot, irabazpena jarraian. Osa, kontinua da 0 herzio, baina frekuentzia bajutan. Honi horren hasi deitzen badiot, orain bat hori bihurtzen ari da irabazpen honetan. Osa, ez dira 0 dezibelio. Igo daztaigu ontzara. G, DC, dezibeliotan. Ebakidura frekuentzia arte, mantendu behar duena, eta hortik aurrera hasi behar da geisten. Orain erantzuna hausi izango zen. Gutxi gora bera, Osa, da berdina, baina igo da. Frekuentzia moteletan ez daukagu irabazpena bat baizik eta honek sartzen duena. Eta orain kalkulatzeko frekuentzia altuko irabazpena hau ere igo egin da. Igo egin da. Beraz, egoera berri honetan, filtro aktibo honetan, irabazpena frekuentzia altuentzat izan behar da. Hemen daukagun mendekotasun lineal hori, Fs zati F, bider hau. Nahiko simplea, ideia, igo egin du, eskalatu egin dugu hau jarri ezkero, isolatzeko behar dugulako, aprobetxatzen dugu amplifikatzeko, baina orain filtroaren erantzuna hausi izango. Eta parametroak erabili beharko genituzke diseinatzeko ariketetan. Orduan, zer, hau izan dezakegu argi, zeren hemen ere hau daukagu. Hau bat denean hau hemen dago, hau bat denean hau bihurtzen da horretan, igual orokorra hausi izango zen. Eta ariketa gehienetan aktiboak erabili behar dugulako. Vale? Eta gaurkoz nahiko.